Ja no son dos, azkenean izan dugu mainguru bat, edabide guztiak egon dira. Euskarazko kazetaritza eta horren erronkak zeintzuk diren. Eta, bueno, ba, erronka larria egon leikela, baina baita be, zera, ez? Herri hau oso erronka zalea da eta hori izan da pixka bat nik uste dut konklusioa. Gero Bazkalostean zera, izan dugu hemen tailer bat, storytelling tailer bat. Eta hor be, bueno, tresna edo gadget edo software barriak ezagutu doguz, ba smartphone edo ba telefono, ba iPhone edo Android telefonoetan erabiltzeko modukoak. Orduan nahasmasean eta teknika desberdinak erabiliaz, ba bueno, ba zuk egin alduzu zure blog bat, ez? Crowdfunding edo ba, nano dirutza, ez? Bakoitzak ekarpen txikitxo bat emonez gauzatzen direnak, ez? Eta hor ba, proiektu desberdina dagoz, Hermeneus, Dingidanga, Kartxot filma bera baita bera. Mila etxipenetan. Zer nahi du, koblari? Gogoratzen hau bero horrek? Kristautasun osoak gurtuko dik rontzez baiz. Horreak aduglat... Oin crowdfunding edo ez dakiz lan deitzutzen honi, baina bueno, Euskal Herrian justo tradizio ondize deku hau solana da, ez da, edo herri ekimena. Eta da proiektuek jentien parte hartzeaz bultzatzia. Eta Gartxote martxan ipini gendunetik, hau solana bere sortu zen hainbat arlotan, eta finanziazioen behin genuen olako esperimento txiki bat, fotogramak saltzie, hau da, fotograma, pelikulako fotograma bat aike punteko tu gure abenak, hartzaben, eta ordain jutxaben hori, eta kuadro txiki bat nolan sartute, ba, hoiz ipini genuen martxan. Animazioko pelikula bat finanzietako diru asko bida, asko. Osa, eukibiozu ze amabos lagun urte betien lanien, eta holako gauza bat ezin duzu finanzia hau. Baina oso interesgarri izan zen, sare bat sortu zalako, ze fotogramea hori erostaben jentia azkenien parte sentitzen zen, eta gero eurrera begire ikusi dugu jente horrek parte hartu duela, errizetatik eta proiektzioek eskatu indeuzela, eta Twitterren eta beste sare batzutan, eta gero ba, filmie bultzatu indeuela. Nagusi berria duzuen arren, erregen hauzu, oraino. Biba errege! Kapritxo artistiko bat zana bihurtu leike ize kauza bat. Ez da, Gartxot jente askorentzat kauza bat da. Zaraitzuko gaztientzat eta Gartxot da kauza bat.